Dakizuen bezala, Zarausko udalean Eusko Alkartasunak azken hauteskundeetan 5 zinegotzi lortu zituen, eta horri esker Jon Urien alkate izendatua izan zen. Duela aste batzu jakin dugu Jon Urienek Eusko Alkartasuna utzi eta sortu berri den Alkarbide alderdira pasatzea erabaki zuela. Joan den astean egindako bilera batetan, berarekin batera Eusko Alkartasunak zituen beste 4 zinegotziak bide berbera hartu dute. Orain, udal talde berriak Alkarbide du izena eta 5 ordezkari ditu, aitatutako Jon Urien alkatea eta berarekin Jon Burgaina, Xanti Garate, Arantxa Iturria eta Alejandro Vázquez. Joan den asteko udal batzarrean dagoenekoz hasieratik plazaratu zuten udal talde berria eratu dutela Alkarbide izenarekin eta hemendik aurrera udaletxeko edozein lanetarako alderdi horren barne sartzen direla 5 zinegotziak.